Atxulaur gara, lehenengo mailatik preferentera igoera ospatu du gaur, eta, bueno, herriarentzat egun paregabea, Atxulaurrentzat azkenean goizean bildu gara, herri baskaria egin dugu, bai taldea bai zaleekin batera, eta, bueno, gero kamioian herritik buelta, eta azkenik udaletxera igo gara apur bat herriari eta zaleei haien esfortzua esfortzu hori bueltatxera, ez? Vale, hau hemen ez da amaitu, egia izan, bueno, arrastiko zazpirek edo dire, ez da gitze hori den. Baina, bueno, uin laster erromeri edau, pelota partiu bebai, bueno, eskerparetako txapleketa galata, guk zeukegu jaien, guk, bueno, gonbiteite dutxegu herri guztieri gu ez jarraituteko, gero erromeri edau, eta gure hauenak, espero dut, udaletxetik, ez dakit hor, ginu betin gotxet, ea horrezko jaietan guk pregoia botetan dugun, bueno, ekosteko, bueno, Atxularri, gesta historiko bat indabela, eta hurbileko jendeari, bueno, hurbiluteko ona, horrezko, bueno, herri nahiz eta herri txiki izan, oso handia dalako, eta, bueno, apa Atxulaur. Unaiek esan duen moduan, herri txikia da, baina herri txiki infernu handi, beti izan da holan. Urrengo urteari begira, gure helburua da disfrutatzea, ez dakigu nolakoa izango den liga, baina, bueno, liga berri honek erronka berriak aurkezten dizkigu eta gu prest gaude aurre egiteko. Eta eskerrik asko zuei bai, bale? Apa Atxulaur!